Abenduan gaude eta gabonak ere bertan ditugu. Gabonetan, bestak direla aprobetxatuta hainbat ekitaldi desberdin egiten dira, tartean, kirol ekitaldiak ere, eta horietako garrantzitsuena, Irunen egiten den gabonetako krosa da. Aurten, abenduaren 14ean ospatuko da, eta horren inguruko xehetasun guztiak biltzeko, Adur Amilibia, Bidasoa Atletiko taldeko ordezkaria dugu gaur gurekin. Kaixo, Adur? Jo. Zer moduz? Ondo, ja, benduan sartutak, eta gabonetako krosa dena prestatzen, azkenako gauzak isten, eta gogo eskurekin, zeratik aurten gure 10. urte izango da, 10. urte urrena, eta oso pozik, esan. Urte hurren berezia izanen da beraz, aurtengoa, azken urteetan gainera geroz eta parte hartzea handiagoa izan da, beti aipatu dugu, gabonak aprobetxatzen direla hainbat gauzetarako eta kirola egiteko ere, eta horren aitzakiarekin edo hasi zineten, ez, gabonetako krosa antolatzen? Bai, horrein dela 10 urte, justo hasi zen kluba pixkat aldatzen, diru sarrerak bilatzen krisaren ondoren, eta horietako lehenengo pausoa izan zen lasterketan antolatzea, lehen zuden San Martza Alta Guadalupeko igoera eta Txingberik horrekare, 25 urte bete ditula. Eta gabonetako izan zen gauza berri hori pausoietan sartzeko, ez? Eta 10 urte bete ditugu. Egia da, lasterketa oso ondo hasi zela 600-700 lagunekin, lehenengo urteetan, gero pixka pandemia ondoren pixka jaitsi zen, jendea ez zuen nahi besteko korrika egiten, eta azkeneko 2 urteetan berriz 600 lagunetara bueltatu gera, eta oraintxe bertan 200 lagun izen eman dute, ondo dijoaz zenbakiak, eta gogo askorekin esan, eta 10 urte bete ditugu, ez dago ezer hola berezirikan, baina guretzako zenbaki garrantzitsua da. Aipatu dugu, kirola praktikatzeko aitzakia bat dela, gabonetako krosan parte hartzea, eta pixkat, lasterketa hau hurbildu nahi duzuela edozein jendearentzat, ez? Noski, kirola pixkat praktikatzen duenarentzat ere, baino, jendea hurbiltzea eta 5 kilometroko ibilbidea da, beraz, gutxi erosoa da, ez? Edozeinek parte hartzeko. Bai, azkenean lasterketaren intentzioa da, asmoa da, edozeinek parte hartzea. Azkenean 5 kilometroko lasterketa da, ibilbide, azkenean 300 da eta malda daude, baina orokorrean, orokorrean ez mundu guztiak egin dezake, bai lasterketa horren egiten hasi direnentzako, maila handiko popularrentzako edo lasterketa edo korrikalari egintzako. Eta azkenean, jaietan sartzeko beste aitzaki bat da, familiakin, lagunekin, korrika egiteko, ondo pasatzeko, lasterketak giro paregabea du, azkenean Irunen sortzen den giro oso polita da, lehenagotik txikien lasterketakin, eta zorta du, zeratik azkenean lortu duguna, aurreko korrikalariak, maila askoko korrikalariak dira, eta denbora oso onak egite dituzte, eta hori eskertzekoa da kirola ikusteko kalean, baina gero ere erditik berako lasterkadi horiek, familian, lagunekin lasterketa korrika egite dute, eta gero behekin hitz egiten, korrika egiten hasi nahi zoen dela gutxi, eta lagunekin egiteko, kuadriakin bildu nahiz da talde klasifikazioan sartu nahi dugu. Orduan, bakoitzak bere hitzakia du, baina gero denak hor biltzen dira, eta esan niretzako behintzat, lasterketarik politena urte ditugunak, politena. Aipatu duzu, aipatu dugu ez, aitzaki bat dela lagunen artean korrika ateratzeko eta kirola praktikatzeko, eta hori ere sailkapenean ikusten dela, ez? Alde batetik, individualki edo sailkapen individuala dago, emakume eta gizonen artekoa, baina baita talde edo kuadrilen sailkapena ere, eta horrek ere pensatzen dut, bultzatuko dula, ez? Inguruko jende animatzera, edo lagunen batek parte hartzen badu, ondokoak ere, ez, animatzea? Azkenean, taldeko lasterketak
ituna da, pues, beti, ba, 3 lagun gera, hola, pues, torri gurekin, eta dugu talde mistoa, edo mutien taldea, edo nesken taldea, eta azkenean horrek ere bultzatze du, ba, agian, pues, korreka ez duen, ez duen egingo, pues, bai, pues, izena ematea, eta azkenean, pues, familia ikusten dira kuadrillak, taldeko lagun, taldeko laneko taldeak enpresak edo modu batean esateko. Eta orduan, begia taldeko klasifikazioa, ba, hor utzi dugu, ikusten dugulako, eta eta talde gutxi izan, 10-12 talde, ba, jendeari gustatzen zaiola eta jendeari ere bultzatzen diola parte hartzera. Aurtengo ibilbidea nolakoa izanen da? Bertze urtetan bezalakoa? Edo aldaketaren bat dago? Ez, ibilbidea horrelakoa da, horrela segitza espero dugu. Ez da bat ere erresa larun bat arratsalde batean Irungo errepideak moztea, egia esan lan asko dago atzean, bai udaletxarentzako eta bai poliziarentzako dena hori antolatzea. Eta azkenan hor mugatuta gaude, eta nahi balin badugu erdiguneko ibilbide hori mantentzea, hau da azkeneko, hau da konponbiderik hoberena orduan, oraingo zorre gelituko da, eta larun batean izango da, ez den. Hor, aitzongi. Aipatu dugu, taldeka sailkapena, baina familian ere badela, ez, aukera parte hartzeko eta familiako kide guztiek ere izanen dutela non parte hartu, eta horretako txikien lasterketa ere antolatzen duzuela, ez? Bai, txikien lasterketa 9 urte betiko ditu, zatik azkenan pandemiako urte horretan ezin izan genuen txikien lasterketa egin, eta txikiek ere, 3 territetik aurrera, leku berdinean aukera dute bai beraiek eta bere gurasoekin parte hartzeko. Lasterketa ere oso polita da, adinaren bakoitzeko, adinaren adina bakoitzako mailari egokituta, eta bat urtetikan, 13 urtetaraino parte hartu dezakete. Horren dela 2 urte, horren dela 2 urtean aldatu genuen eta 3 euroko inskribizioa jarri genuen. 3 euroiek arrazoi solidario daukate, ezaguretzako dirua. Eta 3 euro kobratzen hasi ginen, zeratik lehen lasterketa baina zirenean, jende askok izena baten zuen, inskribizioak mozten genitun, eta gero zenbakiak ikusita, jende asko ezen etortzen. Eta horan ikusi genuen, egin genuen froga lehen urtean, eta horten ikusi dugu, lehen urtean ikusi genuen, 3 euroiekin, jendeak gero parte hartzea igo dela. Orduan, hor utziko du. Arrazi solidario doka, eta, ez dugu polita dela ere, honetan horrelako gozak ere jartzea. Diru hori nora bideratuko duzue, badakizuen? Bai helduen lasterketa, eta bai txikien lasterketan, arrazi solidario izango da Midulze Guerreroentzako. Midulze Guerrero, oso txikia da, baina diabetes tipo bateren, ikerkuntza horretan, dirua sartzen dute, umen edo diabetesa bezaten duten umentzako, pixkat, beraien bezitza pixkat hobetzeko, eta arrazoi nagusia da, noizbait aurkitzea, sendatzeko modua, edo, da basan. Ordan, hau izango da 3. urtea, uste dut, beraiekin, bestela barkatu, eta oso pozego da beraiekin ere bai. Ederki, aipatu dugu, guztia abenduaren 14ean izanen dela, eta, izen ematea dagoeneko irekita dagoela, uste dut aurreko egunera arte, ez? Utziko dituzuela izen emateak irekita. Hori da, ostian itxiko ditugu, ostian 13ean, eta jendeak oraintxe bertan izen eman dezake, ez utzi azkeneko egunerako, zergatik gero froga egunean jende asko tortzea izen ematea, eta ezin izaten dugu, zeratik azkenean hor atletik ameste goza batzu daude, eta txikien lasterketa ere, 13 arte ere izen eman dezakete, eta dortxalen banaketa, bai 13an eta bai 14an egingo ditugu, Palmero Monteroko eraikinean,
bai izango da ostiral arratsaldean eta larunbatean goizean, 12 arte. Ederki, bueno, hau guztia antolatzeko ere laguntza handia beharko da, ez? Eta zuek, bueno, parte hartzea handia izaten duzu zuen probetan, hemengoan ere, Gabonetako crossean ere, eta laguntzaileak ere batzutan behar dituzu, ez? Horretako deialdia ere egiteko aprobetxatu alduzu. Bai, egia esan horrelako lasterketa bat antolatzeko edo horrela eramateko, voluntario asko behar direla, batez ere, errepidean jartzeko, kotxeak pixka gondolatzeko, hornikuntza banatzeko, ezakit horrelako egonzentzako, eta, egia da, klubeko atlet askok asko laguntzen dutela, eta asko biltzen direla, asko lortzen ditugu egun horretan laguntzeko, baina askotan, gehienetan, klubeko kapo jendea ere izaten du prest lasterketan laguntzeko, hemendik deialdia egiten dut, jende asko etortzea, laguntzen, naute lagundu, eta eskertzekoa da, orduan, nahi dutena, ezakit klubekin harrematen jartzea, eta behar direla. Gaur egun voluntarioko lana geroz eta gutxiago ikusten da, jendeak txipa pixkat aldatu du, baina, kamiseta ematen dugu, ezakit, meriendare ermuako hornikuntzan ere jate dute, eta, eguna pixkat beste modu batera bizitzeko ere, proposa. Ederki, hortxe utziko dugu deialdia eta, oroitaraziko dugu berriz ere Gabonetako cross abenduaren 14ean ospatuko dela, aurten, edizio berezia izanen duzuela, 10. urteurrena, eta horregatik ere bereixia izanen dela, baino ez soilik horregatik, ez? Azkenean, besta giroan ospatzen den kirol proba bat delako, ez soilik markak egiteko, baizik eta aipatu duzu bezala, ez? Taldeka edo familia artean, lagun artean ongi pasatzeko, aprobetxatzeko momentua, eta noski, helburu solidario batekin ere eginen duzuela. Beraz, hori guztia kontuan izanik, animatuko dugu jendea, parte hartzera, eta zuei ere, animo, azken prestakuntzekin, eta dena ongi joatea espero dugu. Mila esker. Espero dugu, eskerrik asko zuei.